Segi aurre. Ay. Ciao, sempre mi fai altro con noi. Ne pasan dos. Kamera asko aiet grabatzen, o txupatzen, Io c'era. Cademe che non ho pagato. Hostia, idiot. Sándwich, mando, sándwich. A 58, de 32. Justo con el Es que sinistro, vale. Ya lo he hecho aquí. Ya lo he hecho aquí. Solo te giocano. Ah, ma che c'è di quello si scende. Jola. Quanto ne viene? Ben şişene gidiyor. Nefesler şişene. Alın abi. Şuvi şey zaten. Orduan, esaten izuen bezala, Pasaiak lau barruti ditu, 16.000 biztanle bizi dira Pasaian, eta barruti hauek portuan inguruan kokatuak. Gu gaude alderik historikoenean, esan genezake hau Nafarroako erreinuaren menpe zegoenean, foruak eman zizkion Hondarribiari alde honenak, Donibanenak, eta San Pedroko aldekoa foruak eman zizkion Donostiari. Orduan, Pasaia portu babestua da, bai? Eta kondizio egokiak eskaintzen ditu itxasoko lanek, bai, merkataritza,
Te si puede. Nabaritzen zaio, guztua jatetzuna eta ondo bizitzara. Bai, bilan ondo ¿Qué la merda? Çevik, bizak. Tuki, patuko ba? Patuko ni Manaztiak ere egiten zituen, hemen bitartean, manaztiak ere eta erromantikoa zen, Erdogan Media,
Zera gaude? A ver, bat segi garuntza, a ver, bat gehiago, sardina bezala. Bueno, ya está gaudenak, bueno. Txikilla gonda. Bueno. Venga, zu territorio, venga, baritu zakit azkenean. Horren ditu dena ikusteko zu, atzera joan, jabez? Bueno, ongi etorri, bai, materrea, nik Xabi naiz, hemengo, patroia, gaur egun. Eta, bueno, mater izena du, ikusi zuen, hemen aurrian batzen du, bai. Mater, getaria, non gustatzen zuen? Getaria erratenak? Lo. Zozeo, etzan. Zaiatu bai, entzat. Zaiatu. Segi lanean. Bueno, eixo. Eixo egiten. Pixkat esplikatu zuen da, ez, barkua eta egurrezkoa eta hori. Jo, diferentzia bat, altura eta bajura. Zertzen, arrantza, alturako arrantza, bajurako arrantza. Xauze. Bajurako egiten da, bertan, eskertu arrantzen. Xabi. Bueno, hor ratia, etxe hor, dati horren partez, beste, hemen holako beste bi hori. 12 orduan danean. Xabi. Listo? Ni bai. Oitxe. Zera, xaitzen hori. Ben hori bihartzua. Eli, saluda, y salto. ¿Quieres maratzen hori egia esan, Nire, bai? Guarda minuti zegoen, Sentí el campo. Rutila, cuando estáis atados. Aiako harrikatika, zehaztezue, zilarra garraiatu alizateko. Gerora, erdiaruan ebai, beste merkantzia zuen garraiatu zuen. Adibidez, Nafarratik ekartu zuen arteria edo material zuen garraiatu zuen. Sono impressionante, non è? Tu sei essere? Bueno, dagoen, hementxe, herrian dago, herri hau,